Eta Zubietakoak ikusi ondoren, Eltziegoko dantzariak ditugu orain, eszenatokian. Euskal Herriko egoraino joan gara, Ebro ibarreraino hain zuzen. Hemen ditugu Eltziegoko dantzariak eta plazako Ama Birjinaren omenezko dantzak erakutsiko dizkigute. Ama Birjinaren egunean, prozesioan irteten dira eta haren aurretik dantza egiten dute. Prozesioan, agintariek eta herriko banderak ere toki berezia izaten dute. Eta prozesioaren amaieran, Ama Birjinaren aurrean, aspalditik ezagunak diren dantzak egiten dituzte. Hor dituzue, dantzariak eta euren aurrean dantza maizuerara, zuzendarierara katximorro. El grupo de danzantes del Ciego ofrece a continuación danzas a la Virgen de la Plaza, que se bailan el día de la patrona. Primeramente salen en procesión con el cochimorro al frente, precediendo a la imagen de la Virgen con sus bailes. Al finalizar esta, bailan ante ella la serie de danzas conservadas durante años. 3 de ellas son las que nos presentan en esta primera parte. Hemos visto el pasacalles y seguidamente la danza y 4 calles.